Seguruenik jadanik zerbait entzun duzu, San Bartolomeko merkatalgune hori geldiarazteko asmoaren inguruan. Hori da hartutako erabakia, administrazio kontseiluan bertan behera uztea proposatzea erabaki dut. Ez da erabaki erresa izan, egia esan gauzak ez dira erresak izaten, eta hau ere ez da erresa izan. Egia da, legealdi hasieratik, jende askorekin eta eragile askorekin hitz egiteko aukera izan dudala, entzun dut, eta bertan jasotako gogoetek erabaki hau hartzera eraman naute. Nik uste horrelako proiektu batek, gaur egun ez duela tokirik, ez gune komertzialari dagokionean, ez da ere erdigunean beste aparkaleku bat jartzerako orduan, eta baita ere, San Bartolome inguruan dauden bizilagunek, azken urteetan jasan izan dituzten eragozpen guztiei hau ere gehitzea, gehiegizkoa izango litzatekeelako. Konbentzituta nago gure hiriak aurrera egiten duela, elkarrizketatzeko gai garen heinean, akordioetara eta negoziazioetara iristeko gai garen heinean, eta hau horren adibide bat da, ez? Guztion artean egitea dagokigulako bizitzeko, divertitzeko, lan egiteko eta gozatzeko munduko hiririk onena.